Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Beranduegi. Claro, zu gara honetan, ja, kondo iba izabitz, claro. Ligau izaber. Bai, baina hori ez esan publikoan, Ez. Ez. Bueno, gure oso esan, baina ez du esango izen. Vale. Hori dana. Eta esaldia? Jakin Ez, dugu. jazta, hori zan. Vale. Gero itzule alda, nahi badu, Ez Bai. azto. Bale, nik aurkeztuko dut aurkezlea. Eta guztiokin, Asier López. Baina hori benetan aizela. Ez dakit. A ver, jarri sintonia, eta hola Ez ez dakat, ni sintonia Mira, modu bat beste hasi egin behar gara. Bai. Zirt edo zart. Meia zigara. Bueno, nahi bauzuet, amairako kanta jarri aldo eta hasieran zuek entzuteko pizka, motibatzeko. Netzat, ja, oza, perfecto dagoen bezala, Bai, Bai. Ja, barruan gaude. arroan gaude. Oi, programa bat, etzan podcast bat. Barruan gaude? Bai. Ah. Tipo joaten zen jentean etxera, elkarrizketak egitea. Bai. Jente famatuaren etxera. Hori zein zain euskitzena. A ber, ez ahaztu, gaurko bileraren ondorio nagusi izan dela, enroiatzen egongo bazina bezala mikrofonarekin. Bitu zikargar da Espainiakin. Bitu. Claro. Baina da mikrofono Agian- paioa da. Nik uste agian sudurra dela arazoa, Nik uste dut Baina mikrofonoa naiz da. ikusten. Behin, hombre, baitu horrela itzitema, Geixo da mikrofonoa. Bai. Pasan astean horre honintzan da, gaizki. Mesedez utzi iruzkinetan Turnerren arazoa zein dan, argi ikusi gabe, baina argi dakazutenak, zergatik beti bajuena entzuten zaion zaharrenari. Ados? Eta bajuen altuen ere. Bajuen altuenari. Bai, oso polita. Hori jendeak ez daki. Egixa. Hori jendeak ez daki. Egixa. Zertaz eginen? Es que, a ver, Txentor, zu urduri... Baina, a ver, zer urduri uste zaitu? Zure parean... Fundamentuzko hasiera bat zukitzek, eske musika pixka ezakit. Bai, musika bat du. Fundamentuzko hasiera bat. Hasierako. A ver, zu garatzen zara nerviosa ikusten zu zauden parean, zaude, ez? Eta ikusten dira zu zerbait esan nahian, eta ez duela esaten. Horregatik zaun nervioso? Ez esan dugu zerbait esateko abazenukan, behatza altxo guztenula, ez? Bale. Eta ez dugu. Ez dut, bale. Ez da horregatik orduan. Bale. Betu, ni uine begira nago, eta Turnerren uina dira, pestakit, kontxan bandera berdea dagoenean bezala. Eta gureak aldiz, daude tope. Bajarri igo volumena. Ikutzen izaten. Ez, nik uste dela... Mikrofonoa da, arazoa. Bizitzarekiko jarrera dela, nik uste, Bai, da, igual zure energia da. Zan leike. Pero nik gauza zengo izuet, bale? Bueno, txoin, lehenengo testugun jarriko gara. Orain dela 10 minutu, bukatu da, beranduegiren historiako lehen batzarra. Batzarra ez, hori da, arrak batzen diren lekua. Eta kasu hontan, Ja. Zer gertatzen da kasu honetan? Bost egon gara, Batza. baten sexua edo generoa. Identitate sexuala. Batzarra. Batz okiak, zer dira okiak? Batz tokiak. Tokiak, toma esa. Ostra, ez esan orain, abai, Bum, egin di, bum. Bai. Ni benekin, Bai, netzat izan da, bai. Abai, Bai. Eta herriko taberna. Eta... herriko taberna, bueno. Eta soziata, no, esan soziatena, eta old schoolekoak, Casa del pueblo. Hori da, herriko etxea, hori da. Batzokiena... Kontauta dauka, nahi txusmarragan baten bate galdetu zidan por la casa del pueblo, eta da, konbentzituta udaletxera bidali nun. Argibideak, manizken udaletxera juteko. Ez que hori iparraldean da behola da oraindik, ez? Herriko etxea. Herriko etxea, bai.
Udaletxea herriko etxea. Eta lehen zen behoi, kontzejua, ez? Non? Kontzejua, adibidez, Oñatiko revista. Bai. Ai, barkatu zer, nik aipatu dut Oñati, barkatu. Oñati leku askotan. Oñatiko aldizkarixa da, kontzejupetik. Bai, eta kontzejua zer zen? Udaletxea? Ez, igual udaletxea peia. Zer? Horraino iristen naiz. Konzejo, biltzarra, ez? Bai, hori bazan, ez? Historikoki eta gauzaiek. Joder, eta geho batzarrak hasian egin zen aritzen azpian edo aginen azpian, ez? Eta horregatik aginte horti dator. Aritzen azpian. Aritzen azpian edo aginen azpian. Eta agintea, Ja. aginte horti dator, aginetik. Eta aginpe, azpeitiko mugimendu sozialistaren taberna, horregatik aginpe. Aginpe. Agina arbolia, ez? Bai, agina bai zuetzu da. Nongo taberna, barka? Azpeitin. Azpeitin. Oñatin ere bazen dutela. Ez. Handik ez. Osa, bakarra da munduan, azpeitikoa? Bai. Bakarra? Bakarra. Mundu osoko mugimendu sozialistaren taberna bakarra. Baina abizen hori dauka, mugimendu sozialistaren taberna? Ez. Edo ez, da hori extraofizial. Jakina. Ja, hori bai, ez dakit. Jakina da. Bai, hori jakina. Baina ez dute arrotasunez aldarrikatzen hori edo... Bueno, nahi gabez dut duztino sartuko denik gorta zango dugu, hostia. Bueno, ez dakit. Ja, ez dakit ideari bez. Osa, ni hemen nator, hitz egitea gratis. Hori da. Bueno, gratis ez, inkluso kogoratu egin dut. De balde. Eta jazta, hortik aurrera... Esaten batzarra egin dula beranduegik. Batzarra. Bai. Batzu gara. Historian lehenengoa. Bai. Honen historia baldin bada lustro bateko historia, mucho bera, ez? Eta jendetxoena. Inoiz ez da inbeste pertsona... 5 lagun, sekulan. Bost? Bueno, a ver, bost... Ose. Lauta erdi. Bueno. Vale. Zatik, dakotzulako ja idea bat, igual etorkizun baten, gustatuko litzai zukela, zu ere... Abez esaten duzu. Ugaltzea? Da, igual. Ja, horregatik, bost, eta erdi hori da potentzial bat izan daitekena, ez? Bai. Etorkizuneko pertsona potentzial, baina kontuz, igual gero etza fertia, igual. Ez da gitzu? Jo, eta bakitu zer? Zer? Bidanin be kontzeju esaten da. Bidanin da taberna bat, batzen ziren, batzarrak egiten ziren, eta kontzeju deitzen zaio lekuari. Vale. Ostia, zura biezia asko apreziatzut. Temak aldaketako. Eta batzuk isa ipatu dozuela bebai, aurrekoan esan behar dut. Jaizen un bola bat majo jute zinala horra, Ez, barkatu. Ja benditu dugu, ja. Behin joan nintzen tako jeltzaleak jatera, eta imar zegoen hor bere txupipandiarekin kafea hartzen. Baina. Ja klasiko bada. Baina, azaldu nuen zergatik, nerea justifikatuta dago. Nerea bai. Eta eren egun joan nintzen jatera orli jeltzale bat. Eren egun? Orli, ez da gizu ezer dan? Orli. Ez da gizu ezer dan? Orleans. Nik entzun da baina, ez da kontrolatzen ondo. Arraina hola empanauta bezala. Hola txurro baten forman. Osa, arraina txurro baten forman. San chips moduko... Ba, estilo. Me amaten dau tipiko porra hola castellano, Zerrai da. Ez da gitz. Hola, estilo legatza, hola. Txurro bat inda, hori pregiuta eta hori jatea. Eta ingelesek... Hori batzokian bakarriko, ba. Ez, oinatin... Bai, famosoa dira horriak. Bai, asko. Txoin, gauzat. Oskar, batzokia da... Zer batzokia? Batzeko tokia. Batzeko tokia. Batzuena. Baina hori batzuena, beste batzuena ez. Batzuena. Vale, hori. Batzukia, ez? Batzuen... Ni lehenbiziko alia oinatirien, Orlia. Orli. Bueno, ingelesez fish and chipsak dazkate, eta oinatin... Orliak. Bai, nahi izbegetu, Eta bakarrik, nola atatzei Kukurutxo baten? Ez, servilleta baten, bai. Eta gizu oinatin zer dauen be bai? Zer do? Ba, pintxopote badaua. Leku askotan. Bai, oinatin dago txurropote. Hori zumarrane, bai. Zumarragan be bai. Txurreria Martínez. Txurro eta? Eta txokolatia. Bi txurro eta txokolate baso bat, €2. Osea, ostegunetan, Ostegunetan txurropotea eta ume guztiak tope azukara uta hor. Eta gurasoa pozik, beste txurro bat ipegauta, claro. Hauek arteriak saturatu bitartean, ez? Besteak batzuk orliakin da, besteak ba. Bai, betikoa. Ja. Bueno, eta gure gorko batzar... Gure konta honizun behar.
Txokolatea lehenbizikoz gura alabak txokolatea proba zunean, bakizu pixka moitu edala taula. Hartu zuen basoka, impresionante. Ez ikusi el exorcista, baina, impresionante. Txutauta. Monstro txiki bat, bai, parete. Funciona. Guzita, saltau, bestea, impresionante. Impresionante. Normalen moitua zen, gu flipatzen. Buah. Ne inguruan dugu jentia espit hartzen dagoena eta aldaketa ez da inbesterakoa. Impresionantea. Batzuna ez. Bai, batzuna ez da, ez? Ez. Batzu normal. Normal. Ez da hitza. Ez nuke esango, baina bai. Baraia, ze mauzekoan zura lago baraia? Desenkajatuta? Ez. Ongo ginen desenkajatuago, koina. Baraia, Masai ezurra. Bai, nahi eta esan duzula, porque onzara hor zain aberia ulertzen duen. Ni, Oskar David... Baina gero desenkajatua erabili du, eta hor ja esan de hau da. Claro, bere alde espainola gaien du da. Bai, biak euskara jatorran esan bazen ditu, igual. Ez ni naiz, ez hitzaia naiz. Eta horren zaiak naiz, Euskal Herria ezten berandu egiten bidez. Eta konkretuki, Oskar. Ja, gure Oskar. Ikasten dabilelako, euskara ikasten dabil, eta entzuten du berandu euskara ikasteko. Oskarek. Igual ez da programa honena, Epatu duzula neska hiperaktiboak, edo, hiperaktibitatean, ez? Aurreko oinetiko tamborra da, oinetik jaixoak izan dira, eta tamborra da gonzar umiena, eta tamborra da ostian, faten dira ume batzuk disfrazauta. Eta ikusinen binezkati super hiperaktiba, Spiderman jantzita. Gainera Spiderman hauek mazauta dauzenak. Are, guapa dira. Binezkati Spiderman. Ni horren aldeko mozorra. Bai. Zesan behar nun, no moztu dugu? Bai, gu... Ez que leku guztietan. Ja, aburre. Ja. Abertzea gertatzen. Batzarra. Batzarra gaia? Txomi, azuk hori nahi zuen zen? Batzuarraren zerbait, bai, ja, Juan Sat. Batzuarra? Gure batzuarra, bai. Batu gara. Eta zer zan? Mikrofonotik gertu itzein. Hori zuek eskertuko duzu, ez da? Galdera retorikoa zen, jendeari. Zer gehiago? Hobetzea programa, erabaki du. Hobetzea, bai, zuen hobe beharrez, eta gurea. Eta bueno... Ordu bete terdiko batzuarra da gero, hori da ondorio, ez? Bai. Tarta oso naz egon. Gente ilustre asko zegoen gure bueltan, ez bete fijatu. Bai, batzuk hain bukaran... Zintzuk? Ez que zautzen, claro, zautzen... Ibitu zaizkit, oiek kultur... Argiaren bueltakoak ere, bai. Argiaren bueltakoa gurtu dut, baina beste biak bukarakoak, oiek kulturgintza, literaturgintza. Literaturgintza, eske zarautzen eta literatura. Ezagunak zitzaizkian bat bizkarrez ikusi baina pentsatzen den. Eta zarauztarra dio horiek bai. Jaiotxos ez dakit, baina bai. Argiaren buelteko zesan nahi du, kolaboratzaileak, kooperatiba... Bueno, bat Josu Landa, hor bueltan ibilitakoa, hor genekan. Eta bestean izena aztu zait, baina bai. Bueno, beste non baiten bazkaldu izan dugunean, pues Andoni Legañaz genekan bezala, orain hauek. Andoni zarautzen bizi da hondiok? Zarautz Andoniren gan bizi da gian, baina bai. Ostras, Zarautz, Carlos Arguiñano, Egaña... Clemente, a ver, zintizo dira mitikoak. Aritzaranburu... Txurfer. Izuo. Izuo, handia. Izuo artista bat, hola kanta egiten dago eta gitarra egiten dago. Bastante famosua da ben etxien. Mikel Anestesia. Bai, ez? Bai, bajo gotzaia. Onartzen dugu famatuen artean, ez? Bueno, nik ez dut asko kontrolatzen, baina bai, onja badak izin den, melenadun bat. Bai. Zin gehiago do? Gehiago bat dira, No ez zaituztet ikusten oso... Arguiñanoren semea. Arguiñanoren semea. Por cierto, aurrekoan behakin egon nintzen. Bai? Bai, hola, jorga testinguruan, bai. Zinemaldean? Bai. Ez que, no izango da, bestela. Bai. Eskolako maten du horrek, Bai, eskolako maten du. Argazkitan eta kamiseta batekin agerizea, enezakin nungo jaixak. Patruekolakoak. Patruekale da oinatiko kale bat, zeinetan ez dagoen jairik, baina badago kamiseta bat kale hortako jaiena. Hori da txistea. Bai.
Oinatin zela txistia dan, txistia, realidadea, auzo askotako jaixak egoten dian ez, isazte bukerero, apiriletik orain arte, kasi kale hori falta dela jaixetako, orduan, ez dugu jairik, baina kamisetia dut. Oin festa dia. Ja, oinatikoak, bai. Oinatikoak. The big oinati. Bai. Bai, Ez que oinatin dauz bi jai edo bi patroi, patroia bakarra, baina Samiela gozpatzen dira, eta atzo ospatu zen erroseixo eguna. Ze polita. Eta hor da erroseixo bixamona. Claro. Dena laikoa, ikusten dudanez. Claro. Kevin, agian kendu beharko du gainetik Zelandaizeko aldia da historian, eta ez dakit berriro repikatuko den, berandoik ordezkaritza zinemaldian egon dani. Igual lehenengo aldi izan da, ez? Nik uste baiet. Osea, gure lehendaizeko batzarra egin dugun bezala ze gaur, dela gutxi... Bale, eta zesan ezena dizu gauzak kontatzea, zinemaldian inguruan? Bueno, ez dakit ba. Osea, ikusi zaitut zandia banatzen. Bai. Nik hori... Bai. Zandiak banatu nituen nagoelako Palestinaren alde. Ja. Tarduan, karo, zandia... Zandia zatitxoa. A ber, enaiz perfektua, bakite, oza, hartaldekerian jauzi nahi, zatik gaur egun Palestinaren alde gotea da oso gauza gratuitu eta erresa. Baina nahi guztien zaizkit gauzak erresak eta gratuituak. Eta orduan, esan nuen... Batez ere gratuituak. Batez ere gratuituak. Sur, ultra sur. Eta net talde guztia ere Palestina alde zegoen, nik ez da izatik, ez gertzen zaion jenteari, baina jentean gaur egun dagoela Palestina aldea muerte. Tokatzen da, ez? Tokatzen dalako? Bueno. Ja. Ez dakit, esan mamesen aurrekoan hor... Ja, aletikek, ez? Hor ontzian. Ez da narrera, esan mameseko, estadio bera Palestinako banderan koloreakin, telebista zentsuratu zuen... Bai, kurioso. 2025an zentsura, Zer gauzak, Eta 2025an genozidioa. Hau da, revival, etengabe bat, Ja, joda, eske garai hontan, 21. mendean eta genozidio bat, ez? Ja, hori... Hori da gure aitona monei izan izateko, ze? Ez gerra eta posgerra eta hostia, baitu nire zerakaten. Zentsura, genocidio, online... Zuek adibidez, uste zuen egau askotan galtu xat neburuei. Adibidez, holokaustoan epokan daula, gura itxona mona bizizianian da. Hombre... Hemen ze giro euen, osea, euen kontzientzia hori holokaustoa gertatzen ari da, Auschwitz eta... Hori gero, ez? Gero intzan publiko. Hori momentuan inok etzekien, inok. Berai bai. Hor barruan zeudenak. Alemania osoa. Alemanek hori da. Alemania osoa ez dakit, Alemania etzekien, ez? Bueno, salbu bat. Bueno. O bi. Bueno, ez dakit. O hiru. Ez que justo nintzen egon Alemanian eta nintzen egon gari hortan. Ja. Orduan ez dakit. Baina bez, etxatokau sekula guztia, nena Jonamonak edo horren inguruan berbetan, hori gogorra izan zen, ez dakize, Hitler, holokaustoa, hemen, ez dakizu 2000-3000 kilometrotara, eta... Kauz, hemen beste gauza pasau zen. Dala guztiot, historikamente, bigarren... Mundu gerra? Ez, guetu zen, gerra zibila eta frankismoan roioan, dako rekord historikoa. Bai. Ez dakit teknikamente hitzak zeintzu dian, baina jente gehien hildauen erregimena nola bizateko. Lehenengoa da Kambodia. Ez hori da. Zein da hitza? Bide bazterretan, hobi komunak edo, horre botatako jende gehien duen herrialdea, oraindik ere gaur egun, da Kambodia eta gero Spain. Ordan, zein da hitza bide bazterretan? Bueno, fusilatutakoak, kontener marroira bota beharrean, bide bazterrean bota. Bale, bai. Hori da. Eta bandik daude, bai. Eunka, o milaka. Bai. Ka horregatik ulertzen duen gure aitona monek ze ongo zian pentsatzen Alemania gora eta beraz, hemen hemen gauza hori gertatu zen. Ja. Claro, zeuden tipo... Baristok Sex Pillszen inguruko dokumental bat ikusi zuenean, eta zen, prengauak. Bai, garrezketa batean hori izan zuen. Bai? Bai. Etorri agureina eta... Bai, hombre, Londresetik agureina salto da erra dut, txabal. Alde herrian. Londresen punki izatea, bale, erresa, etorri agureina. Palestina alde sandia bajatea bezala. Ja, bai. Laure gisa pizmat modan dagoela, sabes, Kongon be gauza txunguak dabitz pasaitzen eta ino horrek ez dagoela...
Ez, horren inguruan hitzeitean, ez handiak banatu, ez ezer. Nik ez dut hitz egiten horren inguruan. Ez, baina hori munduak ez da hitz egiten ere, ez? Ja, eta orduan zatik Palestina baita Kongo ez. Hombre, a ver, Sandiana badako zerikusia, Zer, justo Sandiana... Ja, bai, esan esplikau, mesedez? Oskar, Sandiaren koloreak koinziditzen dute Palestinaren koloreekin. Eta horregatik, eta Kongoko koloreak, zentzu dira? Ez da git. Antzekoak. Bai? Pegatzen dira, ez? Bai, pegatzen dira. Ez dakit, agian gero da horia eta arrosa. Namibia eta zakizer, ez? Baina bai. Gustatzen zaie zeskie gorria, berde eta beltza eta gazoiek, ez? Bai. Zergatik ez? Pues oiz, argatik ez? I don't know. Zesan genezake. Azteko Afrika dela. Ja. Afrika, meh. Afrika beltza. Afrika beltza, claro. Afrika hori izaten da, ez? Badago Afrika zuria? Piskat. Sudafrika. Baita. Sudafrika horti dator, Zuri Afrika. Bai. Ondo ekarrita. Bai. Pero, Palestina espaldiko dela. Ez, hasieratik oso presente eta oso hiek. Ja. Eta... Intifada eta zakizer. Dauka simpatia. Eta oso burdoa bezala, ez? Oso... Ez, hori da Kurdistanen. Oso amerikoa eta oso... Oso kurdua. A ver, bai, ze kurdo, ze? Bai. Beira, Sudafrika aipatu duzula, Sudafrika izan da herrialde bakarra, Israel salatu dagoena internazionalki genozidioagatik. Dakolako erru sensazioa moan? Ez, Sudafrika zeba. Aparteitan kontuatik. Bere errua. Igual, behan burua zuritzeko? Barkatu, ez, gaur egun Sudafrikan agintean pertsona beltzak daude asko. Bai, eta baina... Horreixe errukiko dago. Ez baina, strukturalki nik esango nuke ez tala bukatu movida. Ja. Movida txada. Bai, movida txada. Bai. Baina, bueno, strukturalki hemen ere, zuriak eta beltzak oso rango ezberdina daukagun bezala, Baina, nik ez dakit, nahi segun, baina ez nuke esango garai hori superatu denik. Ja. Naiz. Ja. Esango nuke nik. Baina, bueno, Palestina tope, orduan, zinemaldia... Bai, Palestina aldea muerte... Danakor... Jentea jakin dezala gu Palestinen alde gaudela. Eta, bueno, jentea... Batzu gehiago, Beste batzu baino? Bai, torno garrausika ikusten dut. Zui beren... Saieskia, barbakoa... Bitu, ja komunetik izketan. Ez que gero esaten dugu ez dela. Saieskia, barbakoa... Zaporearekin. Munduan masakre bat gertatzen, eta zu hemen saieskia janda. Nik ez dut zia zer platerean. Esaten daba, ez bota ez, estela beltu beltzagak. Gozea pasatzen. Nazioarteari hori aportatu dira. A ber, nik autokritika bezala gu Palestinan alde guzen, baina gero egia esan, gure egoera zen Palestinan kontrako egoera bezala. Gu joaten ginen leku batea, eta hor kanapeak eta zeuden, guztiak gratis, edana eta jana gratis. Eta jentea bandejetan guri gauzak ematen gu ez ginen mogitu behar. Bueno, goza hundi galden batzuken bai. Baina bestela ez ginen mogitu behar. Eta jentea hor kamareroak eta hola, ez dakit zeinak ordaintzen ziren, baina nik ez. Eta gurean etortzen zen. Segurena guk. Zuek? Segurena zuek, ez? Bueno, nire partetik eskerrik asko zuen aportazio bat. Gozoa zon? Bai, gozoa zon. Vale. Posten dez. Eta leku baten hori, gero beste leku batea joan, hola bip sala batera, eta horbe papeua gratis. Bakoitza bip bat sekan, edo zan bip gulne? Bip gulne feminista zan? Zan gure peliko bip A. Zuentzako, peli bakoitzeko bip gune bat. Ni beste peliak ez du kontrolatzen. Ni bakaren eria kontrolatzen. Baina aktoriak eta filman parte dutenak ezagutuko dituzu, eta orduan beste batzu baldin bazoden, esango zen, orduan. Bai, hori da, klaro. Nik, bai. Zu bakarrik. Bai. Private party. Bai. Eta gero bukaeran Bataplan. Dala diskoteka bat dauela Kontxan. Bai. Hor ere, jana eta jana gratis. 12 arte. 12 arte? Bai, bastante arriskutsua, zatik orduan, claro, logika alda izan. Segun zenbaten xurrazaren, logika alda izan. Orduan, 12 arte a muerte. Eta gero ja... A muerte, gazan bezala. Bai, hori da, bai. Kartasunez. Bai, urdaiaren zat, kriston masakrea. Gero nila hortik aurra geizki zatik, claro. Ritmo horretan, tripako mina. Eta orduan nik ondo pasatu nuen egunen zer, baina gauean beruntz joan nintzen. Arginan horrekin hitz egin eta gero.
Ze jende larru da hori? Ze mundu hori? Mundu artistegoa da. Orduan, ez da mundu erresa, atzenean. Edo bestera batea plantauta agian errazteko zuri erantzuna. Ze estereotipo betetzen dira? Estereotipoa da jentea da majoa, eta saiatzen da majo izaten. Bai. Eta gero jentea da famatua, eta egiten du normala izango baliz bezala, baina berez ez da normala da famatua da. Baina neurri batera arte. Imaginatzen dut, egongo dira... Euskarazko zinema... Bai, ETV eta... Famosua... Famosua maia hortan. Bai, ez hortik aurrera ezer. Osa, adiez, zuretzat famatuena dana? Horko faunan artean? Arguiñano Semia... Bai, Eneko Sagardoi, ez da Gero, Jone batzuetan. Belarra. Jone batzuetan. Jone batzuetan pelikula. Bai, oso pelikula ona. Horko jentea, adiez. Zondo. Eta... jende gatorra, erreko ja. Sara, zela? Jantobaz. Ni zer? Zuzendaria. Bale. Bale, hori bai ikusen. Ez que nik izenak ez ditu. Nik aurpegiak ondo kontrolatzen du, izenak ez. Eta gero jentea sentitzen da importantea. Eta sentitzen da berezia. Nola dakizu sentimendu hori, nola da? Nola sentitzen duzu bestea sentitzen duna? Nola atxamatzen duzu? Ez da, nola zientzian egiten den hartzen duzula lagin bat eta estrapolatu. Nik estrapolatu egiten dut. Nik hartu nuen lagin bat, eta ikusi nuen hemen horrela baldin bada, jente guztiengan derrigorrez hola izan bida. Hori hartutu zitzaidan, egon nintzen izketan Moriartiren laurdenarekin. Edo erenarekin. Moriartiren laurdenarekin. Moriartiren erenarekin. Zela erena. Joño. Moriarti zen badira, 3 gizon zuzendari. Gizon bai. Zuzendari. Bai. 3 edo, Aitor Arregekin egon nintzen izketan. Eta ni badaki, berak badaki famosua dela. Eta goia badakola edo bi, ez dakizan bat. Da famoso eta gaina konstiente da famoso dela. Ez que, ni uste famoso bakixi famoso dela, bota, ez eginen izketan. Eta esan zidan hor niri ilusinua inostan, goia eman zigutenian, jakitia oinatin jendia tabernetan hori ikusten egon zalat, ez tekiz zer da. Oinati harra alda hori? Bai. Bai, hori ere badeu. Tabernetan goia salien, eman zuten. Bai. Zuzenean? Bai, hori behari kontatu ziotena. Ja. Hori behar kontatu zidan. Osea, Atletiken partidua nola... Hori, Atletiken partidua eten... Espainiako goia sariak ikusten aberia tokatzen zitzaion? Hori, Atletiken partidua eten, ikusteko ia goia... Eta eman zioten, bai. Eta jendea, ez dakit, la trinchera infinita gatik edo... Vale, ez dakit. Vale. Eta zuk uste zu, ongo dala igual famosoen bat... Handia igual, barkatu. Handia esenleke? Nire ekarpen cinematografikoa. Ostia. Ondo zehon. Ja. Nahi zue kritika? Ondo zehon. Handia. Guzitako zue San Telmo museoan Donostin handiaren eskularruak eta txapela eta... Bai. Kriston katxarrua dira. Bai, zizena ondo jarri zuten. Bai. Bueno, hoxe. Zesan bat, no? Ni zoz esan behar nuen. Ja, nire joan zaite. Ez que erando, Sergio, gauza bat. Hauek eran dute... Oscar. Barkatu, Oscar. Gauza bat. Ne lagunak inazartu. Ona torre horretik, hauek irurak eran dute kaina bat bakoitza. Barkatu, kañita. Orduan, Kañita. Kaina bat, gainera, zela da, hau gainezka egiten zuenetako bat. Bai, daiola. Hori bat. Gaur motel xomar baldin bagaude, edo... alkolagatik. 3 laurdenak motel xomar baldin badaude, igual horregatik izan. Eta zatik hartu du justo guk eta ezuk. Ez que, jasenukan gogorik. Ja. Beste erantzun bat, espero zen. Ja, ez da gini, ez bada galdetu ditut. Total, zinemaldi, hor arte. Hori da, ondorio nagusia. Hemen ulertu behar dana, niko indeskubridu dalako, zer dan aktorea zine munduan. Eta aktorea da pertsona bat, langile bat, egiten duela lan, pelikula bat aurrera ateratzeko, baina aldi berean langile mota asko daude, bakoitza beren funtzioarekin, eta aktoreen rangoa da oso altua. Gukan beti gure ondoan norbait pegatuta, guk kontrolpen eukitzeko, eta beti esateko natorri eta aujan, eta bestea, eta gero hotelera eraman, eta gero hotelan lo, eta hola. Bai, ez ere maldian, ez grabaketan. Grabaketan. Grabaketan ere bai? Bai.
Eta igual, aktore batek bukatzen du bere, imaginatu, gaur bukatu duzu zure pelikula, ez? Ja egin duzu, gaur. Eta orduan esan dute, ez dakit, zela dan exactamente, baina Aimar Uri Bezalgaur zelaik bukatu du errodajea. Eta orduan txalo egin behar zaio, bai, eta lore sorta baten baten dizute. Bai, invent. Ez. Bai, hori dago lore sorta. Oparitu nion amari neopari izango gara. Ez polita. Ez esan behar. Ez dantzuten, era. Ez dantzuten, ez. Bueno, zunamak ezagutu gozeitu, eta jakingo da horren atzean zerbait raroa dagoela. Aktore honenari sari. Aktore honenarentzako. Hora, adibidez daude jentea, produkzioko jentea eta hola, logistika kontuak egite justenak, eta hola, denpoana igual 12 ordu lanean, igual kafeako denpora gabe ere bai, eta horrei etzai holako ezer egiten. Hoi zati da. Ja. Ze, gauza... Bai, hola, mundu... Naif, osea, bukatzen duzulako zure lana... Bai, txalo, jente guztiak txalo egin behar du. Bai. Ez pasu nahi ez, baina. Eta lore sorta ematen dizute. Orduan da en plan, a ber... A ber, nahi baten... Daka zenbat lore sorta? Porque... Aimarrek bat, ez? Aimarrek bat, baina, claro, batzuk egon zinezte, no? Sagardoik ze, lore sorta. Sagardoik. Zenbat loretu sorta, aktore kopuren arabera nahi duzu esan, ez? Bai. Jozke gero hola dukate egoa postuta. Claro, ez da bakarrik zehose psikikoa, zehose strukturala da. Claro. Bakizu dagoela hospitaletan bebai, bat ezbera onkologikoan, eta hola, tratamendua amaitzen dutenean, kantzerra daukatenek, egoten daula kanpaitxo bat, jo behar dute kanpaina, tabernan bezala, pote... Bai. Horrako bat, eta jendeak txalo egiten dio. Bueno, hori, unartzen ligu, agian kanpaiarena ez da... Ez guzti zonargarria, ez baina agia da igual, igual oso eskasa esatera noiana, baina igual beste batzuk merezi dago, ez? Arrera edo agur hori, igual egonda jona mona bat hor hilabetiak, ez? Mokorra utxita eta... Ez, negeiago ekintza nahi nintzen bitzen, ematen du bideojokotan bezala bizitza estra bat, ez? Venga, handi badakazu tarte bateko. Baina, pelikula arloan, ez que incluso inbiako zen kontrakoa, ne ustez, aktoreri atzeneko gunean, kaka bota o zerbait konpentsatzeko, zati, kala, pelikula bukatzen denean, jente asko lan egin du, baina gutxi batzuen lana bakarrik ikusten da. Eta aktorek zela aurpegia jartzen duten lana. Baitu hor kirolean eta horrela, gol taldeak, txirrendularitza taldeak, gatzen da lana, zeinak ikusten da. Bueno. Ez que nik ez du ikusten txirrendularitza, ez? Asi bai. Bai, zuko bai, ez? Nik bai, bueno, ja... Baina Palestina alde zaudelako. Nik bat aipatu nahi nun, justo gaur, nire ezagutu duanetik bere izena, nire txirrendulari gogoko nabiakatu da. Nola da Israelgo hau, taldia? Zentzuratu duten aleko guztietan eta gari dira. Israel Premier Tech. Horbakizu nola daitzen dan hango... Hango txirrindulari bat. Pedali ematen diona. Jakingo edo, baina neza... Matar Peret. Bai? Matar Peret. Esan edo, hostia, hau fitxatu dute seguro bere gaitasun fizikoengatik, o Matar Peret. Esango baliz Matar Perit, esango baliz, bueno, sagian justo azte honetan etorri da eta sartu da Twitterren. Ez? Baina Matar, relo txirendulari iruditu zait poesia. Osa, izen bada Matar orduan. Beraien... O Matar. Matar Pagit. Matar Palets. Matar Pales. Eolako zera asko daude, Niri arabe batek esan zidan, Guadalajara dala arabez el Valle de la Mierda. Kakaren arana edo. Bera. Eta ez da torra arabetik hori? Betorriko da. Guadalajara horregatik. Bale. Orduan, bale. Ez da kasualidea orduan? Ez dut uste. Matar hau kasualidea da. Baina kasu hortan ez? Ja. Kanguro eta oie bezala, ez? Justo lehen aipatu du hori, hostia, kasualidea. Ja. Kangaru, nahi duzan, ez duzu lortzen. Ustez.
Ustez. Ez? Nik bera hango aborigenen hizkuntza ez dakit. Claro, ez dakigu ez da herriaren izena berare, deitzen digu Australiako aborigena. Ez tipo... Ja, nik hori lehen egonez hausen hartzen. Australiako aborigenak ze dia, bat dia, oza, dana guztia bat da, oza, hor daude etniak eta ze diversia dago guztia bat dia. Claro, isla bat izan da, gian, bueno, baina, bai, handia da, Hombre, hemen asko itxitxik oinatira kriston aldaketa dauz, horre Australia muko leku baten imaginau, ez? Egongo dia diferentziak. Ja. Izanen dira? Igual dialektua dakoi? Takit. Igual ez. Batuan, igual. Origen batuan. Hori da. Estandarra dakoi. Bai, igual. Bueno. Eta peritzen aipatu duzula, zer gertau da peritzekin? Ondo akituzuk, zer gertu den? Ondo akitzu. Izar? Ondo akitzu. Euskal udalekuena? Euskal udalekuena. Bai, lotuta daude. Ondo akitzu, ez? Banekien nik ondo segitzula. A ber, Izar, zer gertatu da? Enez oso entera, baina asuntua zera, Bernedone egon diala dutxa mixtoak, eta ja, hori da movida? Ez, sakonagoa da. Nola rango geniztuke. Movida bocento da. Bai, ez? Hori azteko. Zer dala, barkatu? Bocento. Zer da hori? El diario Facho eta el chorreo español. Ze movida hau anta aspaliti dator, edo behintza salaketen rollo hau, baina prentsako zipaio hauek erabaki dutenetik hori dela aztarera ekartzeko modukoa, orduan hasi da gero Twitterio guztia, beste, gurean erperitz. Betu, beste zauztar bat, ezen dugu zan lehen famatuak eta, bera hartu dute jopuntu bezala, baina, orokorrean barnetegi ederroiek. Ja, zer dia, Goñi, Abaigar eta Bernedo. Bai. Nio nintzen Goñin, umetan, ume bezala joan nintzen. Ta? Ondo sentitzen zara? Gogoratzen naiz, ziala pixkat basatiak. Osa, egun osoa bendian, egiten zintuzten banatu zure lagunengatik, eta bakoitza joaten zen talde batera, eta talde horrekin egiten zenuen dana. Dana da dana, paskaldu, jolastu, ekintzak egin, afaldu, eta lobe bai. Orduan, klaro, nire oinatiko beste lagunak genituen ikusten. Eta, klaro, behatzi urte egin, hola hori fuerte xamarra zen. Eta gero, igual, egote ziren, gaur egun aldrebesa. Eta igual, gozaltzeko baskaria, bazkaltzeko merienda. Ola, pizkat salvajea xamarra. Ze geixo be bai. Dutxak gutxi, baina nahikoak. Baina nahikoak. Ondo, ez dago, bai. Gero akordatzen naiz be bai, bazkal orduan beti, egiten zigutela... En plan, bazkaltzeko kantau enbio zue. Bazkaldu nahi du... Tornerri gustatzen eskioan egoerak. Egoera, ni bueltoko nintzake are flakogoa. Eta gero egiten zigute, orain arekin dago. Venga, bazkaldana da... Eta erekin, bukatzen zuen urekin buzkuldun, eta gero, orain polikita. Bazkaldu, gero hoi azkar, gero atzetiko zorra da, kao. Piskat, kontuatzen zara demorarekin, igual Baskari atzegoela eginda, ordurako. Baina, hau guztia esan da ere, gogoratzen dut munduko udaleku honenak bezala. Vale. Osa, ez du dia lerrotuta zaude. Bai. Euskal Herrian bakizu, beti bamar da bilu baki, eta ez du batean. Ni Euskal Udalekuen alde atope. Bai. Ni Abaigarren egon nintzen, behin egon nintzen. Ume bezala? Bai. Ume bezala irakurtzen zen zure burua. Bai. Bai. Eta zemuz? Kontuz esaten duzun, Ja. Aberia Auzitegi Nazionalean bukatu behar duzun. Bale, egia esango dut. Hau ez. A ber, nik enuen ondo pasatzen. Ez. Ez, baina, lotxatien nintzen. Eta horren, derrepente egotea beste peina batekin enuen ezagutzen. Beste ume asko ostian etzatu izan. Nei gertatu zitzaidan, horren aurretik joan nintzen ingles udalekuak, Bernedon ere bai, ingles udalekuak. Eta ingles udalekuak Bernedon? Bai. Hori, eta azteretera euskalak? Naita egin zizuten, ez? Ez dakit, a ber, nik genuan nebizitzen kontrola, oza, nik negoen fistema familiar baten, eta...
Zu Amazoneko paketea bezala. Fish and chips eta horlia, dena probatzen. Amazoneko paketea bai, Amazonakoa. Eta horre, gogoratzen ez, talde batean tokatu nintzen, eta berez nire lagun bat nirekin zen, baina gaixoik zegoen, eta etzen etorri lehenengo egunean, eta orduan bakarrik negoen, eta niretzako hainbeste drama izan zen, egon nintzela etzinda mareatuta eskina baten, eta etorri berri izan ziren nire atenditzea, zain nik ezin nuen soportau. Hainbeste ez ezagun. Eta nik bakarrik ez ezagunen artean, nik enukan erraminterik hortako. Orduan, udaleko zen moduz, bizki. Ja. Baina udalekuen errua da. Udaleku kontzeptu gisa. Ez. Ez hor, hor gauza asko nazten dira. Bat, nire izaera. Bi, sistema familiarra. Ez dakit, inustu pentsatu nire, ez dakit, improvisatzen nabil, baina, eta gero, ez dakit hor ze, inoiz ez dut, hausun hartu, hor zer egin ziteken, beste zer, ez dakit, hori ez dut. Hori berin da, zuk uste bozentoko horiek idatzi dituzten albisteak asko hausnartu dutenik egiten edienaz? Bai, hori, oske, helburua ez da hori, helburua ez da hausnartzea. Ez, eta batzuk ari dira gaizki pasatzen. Bai, hemen gertatzen dabilena lehen zegoela ordena sexual zahar bat, eta orduan hori dabilela pixkat tanbaleatzen, eta beste zerbait sortzen dabil, eta beste zerbait sortzen hortan, hor frakzio ezberdina sortzen dira, eta batzuk dira erreakzionariak. Hori hor dago. Beste gauza batzu behango dira, igual, nik ez dakit. Ez que nik izan, naiz informada, tema honen inguren. Ez bezatzu guztaien udaleko horrek ez bialdo zure seme alaba horra, o zure umia horra? Baina igual ez dakitzu, eta igual bialdo zu, eta igual ez dakitze pasatu, eta igual, jo kase. Hori ere gertatzen da, Ni pentsatzen nuen agian autu politikoa guazala ikusita, udaleku hitzaren barruan udaleku mota asko sartu aldiela. Baina hontan beti izan da apur bat politikoki kokatuagoa. Ez dakit noraino eraman da nola ez, nire mundu horretan ez nahi zibili. Baina gero bai lagun batzuek esan didatela, apuntatzen zela diputaziotoko udalekotara. Petatuak egon, lekurik ez egon eta bertara. Bueno, hemen ez badao lekurik, venga, horra. Eta, karo, agian, sorpresa. Ja. Topatzen zara hor beste ekosistema batekin. Hori gertatu zitzaion ezagun bateri, apuntatu zala udaleku txulo batera Romara iristen zana, eta zan udaleku kristau bat. Estilo hori, baina beste puntan. Bai, esan, estilo Donejakuerako bidea, baina Romara, baina en plan, Baina nondik Romara. Ez dakit nondik nola, baina mendi bezala, en plan, hau bezala da, Euskara Aventura. Mendi de Romaraino. Bai, estilo Euskara Aventura, baina Romara Aventura, hola. Eta baina, ez egiten ziala udaleku kristauak, eta errezatzen dola. Eta ez egiten errezatzen ere ez. Ostra, hori aventura, Euskara Aventura ez dakit, baina... Eta horrek zezian ordena sexual zaharrekoak? Zaharrekoak, oso segregazioa tope, neskak alde batetik mutia bestetik, eta hola. Hombre, segregazioa ordena sexual berriko ere bada, Talde feministetan nahi diez emakumea dauz. Edo eskizunak. Segregauta du nahi ditu zen. Ja, baina igual da, eukitzeko espazio libre bat ondiok gizarte honetan gauzelako, ez? Iristen garenean, iristien nahi dugun lekura, pues ya ez da ongo segregazio beharrek. Baina igual udaleko horretan etzan horregatik. Ni de palo, ez? Ez horrez dagoen segregaziorik, ez? Zure udalekotan, bai, Romako udalekotan, ez. Ez da horregatik, ez? Ez hor, mutiek ze behar zuten segregatzeko. Bai. Jo, nik paradogikoki okerren pasatu dudan udalekoak izan zian begirale gisa joan nintzenak. Traumatxoa. Bai? Aio. Zatik. Aio nere semela juntzian. Bai? Oen ikasolanak dira. Janezian ezikorenak, bai. Eta ze gertatu ziteizun? Ez nengoen prest, hortarako. Erritmoa, lankarga... Dana. Erritmoa, egotea goita labu ordu, ia lo egin gabe ardurarekin, 18 urten euskan, justo unibertsitatean dena suspenditu nuen, neukan gogoa goteko zulo baten, egun osoa tetxora begira. Eta, ardura gehiagin, lekuzkanpo guztiz, Espitoso zingoratuta, goita labu orduz. Bai. Eta ezitzea zingoratu, gainera ez nituen ezagutzen gehienak, enen enkajatu, eta, traumatxoa. Wow. En fin, udalekuen mundu zoragarria. Hori dakau esateko Bernedos, ezta?
Bai, egia esan, ni inozen ez ibili erzitzaile, baina, ostra, ez dit enbidia askorik eman. Neko bakitor ondo pasatzen dutela taola, baina baigarra alduan nintzela joan nintzen itzaldi bat emutera errola, eta pasatu nuen bertako begiralekin, gaua. Eta, ostra, ikusi nuen ritmoa zein zen, aur guztia joan ziren lotara, eta, gero, ez da zelaetara jan, eta ez gogoratzen zen, baina joku, udalekoa jarraitu egiten zuten, baina bakarri baina alduekin. Eta ez dakizen bat ordu arte hor, eta gero lo gutxiekin, eta urrengo egunean, berriz hasi berdina, eta urrengo, ostra, ni ritmo hori, izan behar zara gaztea minimo. Hori farlopa, ez da bestek. Joa. En fin, bueno. Lehen joan zait pintza ere bat lehen aipatu duzunean Elisa, aurrekoan ikusi nun ikusizue aita santuaren azkena. Hostia, zein da gaur egun aita santua? Ja, hori ere galdera oso ona da. Leon. Ratzinger hile egin zen. Bai. Ratzinger hile egin zen. Hile egin zen. Eta hamindu beste bat. Hostia, Leonen nozpia ez ezagun egiten, ez dakit zein dan. Ratzinger zeta hil da? Ezakit. Ratzinger igual ez da hil? Hil zan. Ez, hil zena zen papa ona. Papa progre. Bai, bestea. Eta Ratzinger ez da hilda? Ez da hilda? Ratzinger... Oso zarra zan, Bai. Utzi zuen hilgabe? Claro, bera ja aginte hartu zuen, ematen zuen Star Warseko gaiztoaren... Hola, tximista botatzituna eskuti... Horren antzazeka. Darth Vader. Ez. Darth Vaderen jefia. Jefea. Ez dakit nola nizena. Hori soldadu bada. Bai, bakit. Ona, baina soldadu bada. Darth Vader. Eta duka jefia. Jefia. Bueno, eta zein du Leon edorrek. Egin du, izotz pusketa bat bedeinkatu. Osea, jarri diote altare batean Vatikanon, Zenbat denbora zukan bedeinkatzeko izotz pusketa. Bideo ikusi dut minutu eta erdi. Tan zegoen bere eskua, izotz gainean jarrita, eta bere hitz magikoak esaten. Klima aldaketaren aurka. Baten bati aurreko gintonikatik sorroko zitzaion, da bakatu. Guazan, bizitako pusketa, Osea, horrekin klima aldaketa ez duz asko lagundu Perito Morenotik moztu haute behintzat. Bai. Osea, bedeinkatu urtu eta listo. Bedeinkatu, hitz magikoak esan, klima aldaketa, pues hoxe bardu, etxizeria. Joder. Hemen egin berdina, ordutegia betetzeko. Oso zaila da, bai, 24 ordu gano asko gauzak egitea, aita santua batentzat. Baina holako gauzak gero sortzute jendean izpide interesa. Horregatik gaude horretaz izketan, nahiko bazan ezagiz espitxe matzula euskalo zegairi buruz. Hori da, hitz egin dezatela gaizki, baina bintzat hitz egin dezatela. TikToker garai hauetan, pues holako gauzek, molatzute. Izango da. Aurrekoan, ez zituzten gonbidatu fededun homoseksualak Vatikanora? Bai? Bai, ikusi nuen telebizetan. Baina gero zituzten erra? Gero, fumata beltza. Bai, eta egon zarete Vatikanon? Bai. Baina eraman zituzten dena batera? Hori nik ikusi nahi dut hori, Osea, dena joan... Osea, gay parade txiki bat? Osea, eraman zituzten ez joan ziren, fededun homoseksual batzuk Vatikanoko plazara. Protestara edo? Ez. Naita? Naita ez hartu zituzten. Hartatu, bai. Besoak zabaldu zizkieten. Hartatu eta sendatu zituzten. Besoak zabaldu, Bai. Ez tegit, baina bai. Eta guzitako zuen Vatikano nola dagoen, estilo furgofarra bat, txuria, por supuesto, furgofarra. Hau, pataterua. Bai. Horako, txuria, Vatikanoko plazan, Zer saltzeko? Nun dauzkasun postalak erosteko aukera, supergaresti, por supuesto, igual 10 mango postal bat. Postala, foto bat. Bai, Juan Pabloren argazkia egin, o Leonen egin, o ez da izan egin. Nahi duzun superheroia. Repe baldin bakaso aldatzen dizute. Eta jazten duzu postala, eta bidaltzen dizute etxera. Nire izagun egiten zait. Nola, zukidazte, a ber, nola? Postala erostezu 10 eurotan? Bai, postala idatzi. Zuk? Bai, idatzi nahi baduzu... Kaixo izar, oso ondo pasatzen ari naiz Vatikano, eta berari bidaltzei zuen etxera. Nahi baduzu zure buruari, edo baita amamari edo la baten bateria. Mama pentsatuko hori Vatikanotik iritsi zaiola, eskutitz bat... Latinez jazten badiozu zerbait, flipatuko luke. Eta gure etxera iritsi zen.
Amak bidali zuen eta... Ze pederei tokatu zitzaizun? Juan Pablo II. Joder, honena. Hostia, hori superboterias eskan, hori komunista bat ikusi eta begiekin ez untxitu, itezu. Bai. Claro, postala 10 euro, gero bidaltzia beste, hainbeste, eta bueno... Eta zatik ez tozu erosten, idazten, eta gero zu sartu zuen guzuen. Horrek zigillo ofiziala edo jarri zuen. Hori da. Zigillua Vatikanoko estatuarena. Vale. Eta bedinkatutako sobrea, por supuesto. Bai. Seguro. Por cierto, Vatikano rekin reimatzen du Baskonia, ere bai, ez? Eta ez Askibaloia. Aldizkariana, horrekan zu bihal izan. Nik enekan ikusita, baina gaur ikusi du pizka gehiago. Ostra, Baskonia, nola zuten izena... Osa, katolikoa dakate hien jainkoa, eta gu euskalduna dakau irulegi. Irulegiko esku. Zeba? Vale. Aldizkariarena. Bai, ostras, du zeitzen nola zuten izena revistak. Aldizkari zientifiko ezagun batek baskoi Desperta Ferro. Bai. Ilustratzeko ze dibujo erabili duten. Irulegiko eskua darama pertsona gizon batek eta beratzen emakumea. Bai. Baina, nola da, bueno, nola esan dut, Desperta Ferro, ze? Desperta Ferro. Hola dukizena. Aldizkaria bai. Eta hori ilustratzailea bere biurrikeria guztiarekin irulegiko eskua agertzen da eta inskripzio batzuk ageri dira eta tartean Espainia. Bai? Baizea. Eta aktorea. Daraman gizon aktorea hau da. Dani Rovira. Apellidos baskoseko personaje. Bai, Dani Rovira, bai. Baliatu dituzte. Eta Clara Lago. Eta bestea bezagin. Aktorea. Egiten zuena, borrokilarena. Bai. Hostia, oso. Eta kolatu bezala inda, oza ez dira... Berak esan du, txantxatxo bat egin nahi nuen. Despeditu dute. Bai. Tori txantxa. Rigore zientifikoaren izenean... Itxura guzti daka, adimen artifizialekin egin da dala, gainera. Eskua, tipoaren eskua, gertzen da, tipo, behatz potoloa, atzamar potoloa, azpian, eta leku saldauta bezala. Hori niz fijatu. Hostia, latza, Espainia jartze hori irulegiko eskuan usona. Gero, eta berez, aldizkari zientifiko, bueno, ez dakite, bizitzan ez de nik ikusi. Baina, bai, hona zan. Desperta Ferro ematen du fatxa batzuen podcast baten izena, ez? Bai. Imperio Romantarraren inguruan, nola. Garritu nahu izena, bai. En fin. 8 pedidos fachos, tío. Sorioneku, zela izango zen. Non dago eskua eta? Non dago eskua? La mano. Eskua aldeanetan dago, ez, esku hori? Bai, gure aldeanetan esan dizu. Larun batean bertan joan nintzen feria bat egon zen, artizioen feria, eta horre basegoen. Bai, saltzen replikatxoak. Bai, claro. Tamaino original. Bai, nik uste gaitz. Eskala bat. Bai. Ja daneti da, San Blaso pillak, txokolatea, formarekin. San Blaso pilla zer, esku formakin. Formarekin, bueno, bai, gutxu gara. Inork ez du atera, agian gukatea genezake, berando, bitik, ez nizu dugu merkean da izan, baina euliak hiltzeko... Bai. Txalokiteko, ez, plas. Hori zean, Baskonia ikustera juteko, ez, eta tipo yankia bezala... Beisbol partidetan eta gertzen dira. Zeona. Palestina, Euskal Herria. Partidurako. Denak irulegiko... Esku batzukin txaloka. Hostia. Ez da txarra, Ona. Ez da txarra. Espainia idatzita gainea. Ferroko bezala. Sorioneku gaztelera suertudo, izango zen, suertuda. Ez da bida dago, Zorion da opa dizut, ez? Buen augurio. Vale. Ez da bida dago, baina. Bai. Ja, ez dago garbi hori. Zer den, bai. Zer den, ja ez dago. Hasieran hor subidoia, eta gero ja hasi ziren ja beti, agian ez da, gero... Euskera dala bai, ez? Ez. Euskara. Ez da kontu datu. Ez? Igual ez da euskeraz? Ez da garbi. Joder, eta ja honek egin dio kantu bat, bulegokoak. Joder, horrengo gunean. Horrengo gunean. Bai. Horrengo gunean. Uste dut izan zela. Esatezu... Horrek igual ere, adimen artifiziala bariatuko zuen, irulegiko esku... Ez, letra ikusita... Bere kosetxa propia. Ja, adimen artifiziala gobeto bengo zuen. Seguruna. Joder, azkeneko kantu atera dagoena, estrelloa da, txatzarara. Hori da, letra, txatzarara. Zer? Estrelloa da, txatzarara. Bueno, no do, Oinatik egon zian, bulegokoak. Bai.
Ze jatorrak, Bibote guapo daka, Xabier Zaldiaz eta berea. Kegoen bibotismoa. Aurreko esan nion, hori izan nion, zuri? Zuri ez. Hori izango nion. Azaldu nahi nion hori bulegon ez dakiz zerbait. Dio, hau, gazte hau irebeltza eta bibotea dakana. Eta Xabier Zaldiaz. Claro, ulertzen den non dizuazen. Claro, bibote esaten begot aberlaria, laro gehi, irurogeita marroko markada zoaz, o pandemia ostea. Tartean basamortua. Tartean bibotismoa oso... Bai, bueno, errealeko kanteran, arrobian ere, hainbat egon ziren. Baina orduan, Bai, hori da. Claro, tartean... Idigora, ez dago, baina horiek aspaldiko. Oskorriren hau musikaria... Felipe? Ez dakit. Nacho, Felipe? Ez, bestea. Bai, bitarra jotzen zuna. Hori ere, garai hortakoa, ez? Bai, bigote mitiko. Etako asko bai, bigote dunak. Claro, eske etakoak ere Euskal Herrikoa ziren. Tarduan... Eta garai hartakoak. Eta tartean zer egon da? Ezer? Bizarrismo, onda tartian, baina gero, ez, ez? Eta modan zein jarri da, trap mundu hautik etorri da pixkat, hori, nundi dator, oza... Bibotearen... Bai, nik uste trap munduko jentia, gero, movimendu sozialista, pixkat, hor, astapenak hor ongo balia bezala, eta igual gaur egun zabaltzen doa, ez dakit. Ez que beti gauza berrik, ez, sortzea, atez ere moda munduan, zaila, ez? Orduan hor, bai baltxiki bat, ez? Porque Adidas txandalak, riñonerak, bibotismoa, hori dena... Txubaskeria. Asmatuta zegoen. Asmatuta eta bizi izan dugu. Bibotismoa agian ja azken txustetan, errapatu genuen guk, baina gaztetan. Baina txandalismoa eta riñonerak. Bueno, riñonerak gure garaian, bakizue, riñonerarik ez dagoen. Zan politikoki zuzena, marikonera. Bai. Claro, eso. Hori iramaz genero, gari batean ere, nola zan, belarritakoa eskerren eskuinan, depende non zenekan gehia ezin den. Eskerrean ondo, eskubian gaizki. Hori, eskerren ondo, eskuinan gaizki. Hori da. Hor, bigotismoa eta gero, etzan egon perigismoa pixka bat. Eplan, kezazpi... Antxume... Hori. Martin Garitano, beren antxumea. Hori da. Kenzazpikoa, boinaut, baita urtzekoa, gara jau, ez? Urtzekoak? Bai. Tano, gueltatzen nahi dia. Mikel hori kantantia zela, Mikel. Urdangarin? Mikel Urdangarin? Izan leke, enau seguro. Bai, horre parileako, eukan, zehose. Bai, neustez bai. Ez da Urdangain dan, ezpa Urdangain beste bat. Eta ezpada Mikel beste bat, bai. Zeritzen, Ja. Bai, pues dena itzultzen da. Batzuk ez da inoskun, baina zuta gar bezala. Hain inbar dute euskal metal heavy gaua. Ostia, como nintzake guztua hori ikusta. Zutagar, eraso, gero beste atzuk ez dakizketena hauskatzen. Anestesiakoa jongo da, ez? Anestesia. Osea, metal, ez da heavy metal. Ezberdina? Bueno, ni heavy metal zutagar eta hauek latzen. Asgard. Latzen ere bai, badoa, uste. Bai. Oain borrokatzen dut aien artean, zein jotzen du aurrena. Lehen kontrako esango zan. Ez aurrena, gero gaua. Ega berandu da. Tokatzen bat sortu bietan, S.A. ere badoa. Bueno, metal, bueno, dena barrula. Hau nor borrokatu, ni ja ordu batetan, edade hortan, hor... Esan din behar da. Hostia, legazpierdia horre ongoa. Edo soa. Bai, handi mantetzen da, gogorre... Bai, horrengo dia. Bai, hor, ze perfil hori egon da? Bai, ez? Legazpi? Legazpin, bai. Oin skins gehiago, ez? Skins? Ezakit ja horregungo galduta daukat. Oi. Legazpin? 5 kilometrora zenekin legazpiarrak ziala. Skin? Skin? Skin, bai, ez? Legazpin? Oi, hori, ez? Bueno, skin eta oi ez da iguala, ez? Bai. Bueno, oi. Kevin da, ditu hortan. Bai, ni bastante dakit horren inguren. Nei legazpiarrak comprado eskuego guri, ez dago la kultura, zela esan, asko. Punto, ez? Gutxi dakoi? Oain arteko hostiarik handiena, zer maitasunez. Ine uste ez dau titulua, Hau titulo da, esan diau. Ez que dau talde bat... Ez dira oso aberatxa kulturalki. Segi.
Txadako, talde bat, daukana izena xaukena. Oinatiko hitz bat, xaukena. Claro. Apropiazio kulturala. Hori. Da, Legazpin talde bat, xaukena. Kolonizauta sentitzen zara, ez? Zako zu hitzik zure herrixan edo? Rosalia bat egin dute, baina oinatirekin, ez? Baina ezkean ez dako dialektua. Han euskera batu nahi jendo berba, ulertu inbiozu hori bai. Non baina, barkatu? Legazpin. Legazpin, ez dakate, zer, horre? Dakate ertzainako kabeslaria. Dakate... Buah, chaval, Legazpi, es que... Legazpi, Urnieta... Hostia. Leku zaila dia, Bueno, ordu bete pasa. Den esan diazu, adostu duen beste gauzata da, amaitan jakin bar dugula. Eta zela amaituko dugu, ronda bat. Ronda bat, bakoitzak, hitz bat, gaurko saioaren inguruan. Hori nahiko du, herriak nahiko du hori. Segurantez. Ne ustez ez. Ez duela nahiko? Ustakit. Ezin dugu jakin, jentiak ez dugu, nahizta zerbait ez dugu entzuten. Beitu, orain, igual, Dabil norbait zehoz esaten guri. Bueno, pues orduan proposatu duna, az dadila. Baina zuzenean gaude, Eta ritmoa mantendu behar da hori ere esan dugu, Ja. Berda, ritmoa pim, pam, gero lasai, gero forte. Legazpi. Bernedo. Vidal. Vidal? Kutxa? Etengabe ikusten dut. Hostia, oie trampa, ez? Joderi. Se marroia, ¿no? Ba, Kongo. Ja, bueno, agur. Benuai elkartiak, pulpo originala siberrotik ilan batiak, regerro bat dobraga mofini poplariak, bere betiko inbeiarekin botatzen ritimak, negerenen bai aitzina guai da negerenen bai, hatxberri baten maiten euskal raga mofinai, dantzan kantan erietako plazetan, girua berrotzeko bestik bai horren ikan, raga mofin. Raga muffin. Raga muffin. Raga muffin. Ezin gere geldi, tresna piztik digerenian, jauzadik urritzen aditen trenian, garra gardokan uto musika eta ekia, hau bere simpligo ez da gure nahia, haigi gurekin ta ikitzen ezekua, biziaz profeita zakider izan dadila, haize hunden negedenden bai, dan negedenden bai, jauza bat